Nafarroako gobernuko lehendakariari, Nafarroako parlamentuko lehendakariari, Iruñeko alkateari, agintariei eta hemen gauden guztioi eguerdion. Gaurko eguna zoriontsua da guretzat jasotako sariagatik. Itsas salbamendu humanitarioak egiten duen lanaren aitortza da. Mediterraneoan Aita Marirekin egiten dugun erreskate lanagatik, Greziako uhartetako kanpamentuetan ematen dugun arreta zerbitzuarengatik eta hemen migratuekin egiten dugu sensibilizazioa lanarengatik. Baina beste aldetik tristura sentitzen dugu. Une honetan jende asko dago egoera gogor batean, itsasoaren erdien bizirik irauten saiatzen ari dira eta askok ez dute lortuko. Bitartean, aldi berean, salbamendu ontziak geldirik daude eta ezin diete laguntza hori eman, Aita Mari ere. Hori dela eta, sari honekin gure laguntza mantentzen eta zabaltzen saiatuko gara, aurrera jarraitzeko indarra emango digu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.